Tristan Crowley 26 urteko kantautore irlandarra da. Korkirian jaioa, ama alemaniarra du eta bizitzaren egin zuen Irlandan. Besterena Alemanian eta berak dion bezala hirugarrenerena euskalduna du. Bueno, ni beti izan irlandarra naiz, baina hemen ja como en casa, no? Euskalduna naiz ere bai, hemen bizi, 7 urte, bueno, nire gauza hemen 7 urte. Nik beti juna eta torri eta, bueno, pixkat de todos los sitios, ¿no? Soy medio irlandés, alemán, medio euskaldun, ya 1,5. Tipo berezia da, inspirazio bila kalea, jendea eta euren istorioak ezagutzeko esfortzu egin duena, eta aitaren gitarra hartuta 11 kontzertu eskaini dituena. Musika lasaia egiten du, sentimentu asko dituzten abestiak, folka, gitarra hutsez jota askotan. Bai, abesti bolita da, abesti historia da, nik musika jotzen, kalea jotzen, eta bueno, jente asko pasatzen. Ostegunean, Orbela tabernan izango da Tristan Crowley. Bertan, bere lehen lana All Boots entzuteko aukera izango da. Baita dagoeneko grabatzear den lan berriko kantu gehiago ere. Ez da faltako dagoeneko interneten ezagun egin den In the Tunnel abestia, eta kontzertu berezia izango dela aurreratu dute, formatu berezia emango baitiote. Kontzertu, bueno, musika lasaia da, sentimentu asko dauka, gitarra, musika folk da, gitarrakin eta nire lagun Ikel Auroba gitarlele eta piano bizkate ere bai, Inigo Asensio ere bai, akordeonekin. Eta bueno, bai, lasaia, oso eta... And feel how time stands.